Egin duguna lehenbiziko ehiza eta ehizialdi azokarekin da ehiza jendearen artean ikustea zer lakoa garen, eta gero egin duguna iparraldean referente bat izatea ehiza eta ehizaren ondoan dauden gauzekin. Ilunberrin egin behar dugu, eta oso ongi kokatuta dago errepidealdetikan, eta gero udaletxearekin ongi moldatzen garelako horrelako gauza prestatzeko. Azoka hau, Ilunberriko udaletxea eta Errezakadore eta Txakursaren azokaren artean antolatzen dugu. Baditugu Petronalka, Teresegidor, Brenda Iberica, Albizu, Casapuntos eta Albekon babesle bezala. Eta gero, baditugu Klinika San Fermin, Aluminio Siza, Nafar Gobernua eta Ilunberriko ehiztarien elkartea laguntzale bezala. Beste guztiak ikusteko www.feriacazayociolumbier.es web orrialdean agertzen dira.